Kaixo, Mikel Olaiz Garmendia naiz, Lasarte Horian jaio nintzen eta txiki-txikitatik euskara izan zen ere ama hizkuntza etxean, baina etxean 6 kide ginen eta betidanik bi hizkuntza nagusi ez, euskara eta gaztelania oso presente egon ziren. Gure etxeko harremanak ez dira beti euskaraz izan, 6 pertsona ginen etxean, 4 anai eta gurasoak eta adin nahiko ezberdinetako anaiak eta esango nuke hor hasi nintzala nolabait ez, nabaritzen nola binakako harremanak asko aldatzen dian behintzat herri hontan adinak aurrera egin ahala, ez? Eta etxeko txikiarekin zegoen ohitura bat euskaraz hitz egiteko edo ez, hori presente izateko, baina anaiak hazten juntzian enean ikusi nun nola gaztelaniazko elkarrizketak sortzen juntzian, eta nolabait ohitura horiek desegiten juntziala, nahiz eta ez zian guztiz desagertu inoiz. Lehen harremana euskararekin txiki-txikitatik esango nuke, etxean autu bat egin zuten nire gurasoek, bere semei euskara emateko, beraien aukeraketa egitean, ze eskolatara eraman aurrak, ze musika jarri, ze jolas egin, ze pelikula ikusi eta euskara ikasteko aukera hori eman ziguten eta txikitatik esango nuke. Esango nuke daukagula joera bat, hizkuntzaren arabera edo komunitatearen arabera multzokatzeko. Eta nire naizen kabintza saiatzen naiz harreman horietatik pixka bat atera, nolabait deserosoagoa zaizkigun eremuetara jun, eta keinu txikien bidez euskararen errealitatea edo beste batzuei ezagutarazi.